EH Bilduk baiezko botoa emango dotzo eukaliptuaren moratoriaren planteamenduari. Naiz eta jakin hau ez dela ezer estrategikoa eta taktikoa dela, izan ere hainbat lursail 2 urtez zain daude eukaliptuaren moratoria altzatzeko, eukaliptua landatu ahal izateko. Eta guk moratoria onartu zenean ere abstenitu ginen esanaz, moratoriarekin ez zela nahikoa. Beste neurri batzuk osagarriak hartu behar zirela eukaliptuaren moratoriaren osteko eszenatokirako. Autoktonoen aldeko apostu sendo eta estrategiko bat, non Foru Aldundiak esate baterako bere baso lurretan beste erabateko baso dibertsifikatu eta irregularrak landazitzekeen aprobetxatu behar zen baita ere egur sektorea indartzeko eta industria bat lantzeko zikloak izten dituena. Egia da foru arauaren eztabaida laster izango dugula eta hor txertatu direla guk urteetan esan ditugun gauzak eta adituen batzordean planteatutakoak, hau da Bizkaiko basoen lurrak dibertsifikazio gehiago behar dutela, handitu egin behar dela genetikoki eta baita espezialdetik, ligadura kontrolatu egin behar dela, lurrek ez dezaketen erreketan amaitu, behar dela beste erabateko neurri teknikoak eta programatikoak lurzorua babesteko, baina egia da programatikoki ez dela beste ezer egin. Hemen jarraitzen dugu prest, elkarrekin, beste zerbait adosteko eta Bizkaia berdeagoa eta lurralde osasuntsuagoaz bizkaitar guztioi eskaintzeko.